osasun arloak bere osotasunean e, ekonomia asko moitzen du e, munduan. Ekonomia horretan, esan leke euneko irurogei marra moitzen dula atentzio sanitarioak, edo arretak. Baina beste hogeta marra moitzen da materialetan, ez? materialak. Zer material? Farmazia, ez? farmakoak. Eta horiek dira, tal bat, euskal herrikei igual, ba, eguneko mabozta edo… Eta gero, falta dana hor beste tarte horretan, eguneko mabozta edo dana dalako horretan, hor moitzen dira beste faktore batzuk eta dira, instrumentalak, e, material txiki horiek asko erabiltzen dira, kateterrak eta bar erabiltzen direnak baita ere diagnostikorako erabiltzen ditugun makina handiak, Ba, raioetako e, makinak, laboratorioetako analiziak egiteko makinak, oza hor badao, industria bat, deitzen dana gehiago medtek edo medical technology. Orduan, osasun arlo hartzen badu guzti hori da. Arreta, farmazia eta tratamentuak eta medical technology. Karo, nik e, arrasatera etorren nintzenean, e, kom, ba, lanera, ez? ba, ikusten genduna da, ez ni bakarrik, arrasateko korporazioa behak ere, ba, nola bait, badagoela aukera bat, gure diversifikazioan, enpresen diversifikazioan, edo enpresen askuntzan, negozio berri batzuk sortzeko, bai energian, bai beste hau zabatzutan, baina baita ere osasun gintzan. Eta osasun gintzan nun, ba, hombre, guk arretan ez daukagu kapazitadarik, e, farmazian ere ez, ta, nun daukagu eukitzekotan, ba, teknologiatan, eta hor, Ba, baseuden eh, Mondragonen baditu lehendik ere bi enpresa edo hiru enpresa txiki eh, osasun gintzan ba eh, desfibriladoreak egiten duen bat eh, osatu kateterrak eta eh, bolsas de nutrición parenteral esaten dana baita ere eiteko eh, zean beste bat oiarso deitzen dana bueno orduan eingenduna da movimentu bat ba hor hor eh, eh, nolabait indarra jartzeko kasu honetan medical technology iri lotutako edo eh, eh, enpresak nahi baditugu eh, sortu, ba, alabearrez ingenieroa beharko ditugu horretarako. Eta nik esango nuke gauza bat oso interesantea. Gazteak, gero eta interes gehiago dauke osasun gintzako gauza hoetan. Bueno, da sektore bat atraktiboa dana, ez? Eta bueno, ba, horrek esan nahi du, sektore hori garatuko dala. Mondrago Universitatean, eta batez ere eh, eskolan, ez? ba, engen duna ausnarketa bat. Zergaitik ez eskuntza aldetik ere, formazio aldetik ere, ez garatu ba, biomediko bat. Zertarako, ba, sektorio horri bultzada bat emateko, e, e nolabait e, lehen pausoa behar dana beti da formazioa. 2008 garen urtean, ipen egin duen martxan, gradu berri bat ingeneritza biomedikoa e, deitzen dana. Eta ja daukagu gradua eta masterra eta e, orain bintzat, ba, e, oso harrera hona aukidu ingenitza biomedikoak, eta kuriosoa da, e, oso erakargarria inda e, makumentzat edo neskentzat, ez? E, beste ingenitza gradu batzu, baino gehiago, hor beti dago, beti esan, esan esaten da, ba, e, osasun gintzari makumeak harreta gehiago jartzen diola, eh? esan esaten da, ez dakit, e, egia da e, e, medikuntzako fakultaetan, momentu honetan, gehienak neskak sartzen dira, ez? Eta ingineritza mekanikoan ez, esate baterako, ez? Eta honetan, e, gure ingineritza biomedikoan e, e arrasaten, daukagun proporzioa da, ba, erdia eta erdia, edo e, erdia baino pixka gehiago, neskak eta mutilak, ez? eta erakargarria egiten da. Lana eukitzeko aukera gero, oraingoz ondo dejoa. Nere lagun batek esan txan, ba, bere semiak initz egiteko, ze ingenitza mekanikoa bukatzen ari dela, ez? eta nahi omendu, egin nahi omendu e, ingenitza biomedikoko masterra. Ez? Ta nere eh, laguna bezate bueno, baina ja, mekanikoa da. Zertarako sartuko da hori iten. ez? mekaniko izan da gaur egunean lan adukaz, zuzenean, ez? Oza, Eta nire maztea zatezion, da nik maztea zautzen, keskauta dago, oh, mutila orain eman dio, ba, hori nahi duela ikasi. Zanien, ba, ba, bitu. Are eta hobeto, ez? Ze mekanikoa baldin bada eta maztera egiten badu ingenitza biomedikoan, bi kapazitate lortzen ditu lanerako. Nik uste dut, hau dela, sektore bat etorkizunekoa. Eta, eta bueno, nahiz eta txikia izan, ba, e, posten hauena da gaztientzako erakargarria dela. Eta erakargarria baldima da, eta guk ilusio jartzen badu da artean seguru lortuko dugula sektorearen garapena.